guztioi, egunon gaurko honetan Portugaleten gara, baina Sestaoko bandera dugu jokoan, bigarren bandera emakumentzat, 18garrena gizonezkoentzat, eta benetan pentsatuko duzue, nolako aldaketa kirolarientzat gaur hemen Ibaitzabaleko uretan estropada, itsasgora 8 izan da, eta Maria Gesten eta horrek balio handia ematen dio, beste tamaino handiago oraindik estropada eremu honetan kale sosketari. Eta horri buruz, noski gure lehen galdera, Ibon Gaztañazpi, adituari. Egunon, Ibon? Baita zuri ere, Mikel. Bueno, zemuz gara? Bueno, oso ondo atzo estropada bikaina ikusi genuela, eta ona etorrita, niretzat arraunketako temploetako bat, ez dira asko, bat hau da. Bai, klasiko bat, beti esaten duguna. Nik eragarri guztura Bere alde hona du eta txarra ere bai, noski, estropada eremu gehienek bezala, ez da? Hori da, urtero kontu bera diot, baina nik uste dut hemen lehenbiziko estropadak 19. mendeari buruz ari gara hemen, mila 1860 ka urtean hemen jokatzen ziren estropadak, bandera eta guzti ondarrutarri badute, irabazia eta, bueno, alde hortatik historia handikoa. Bueno, eta korrontea dela, eta ez dela, Maria Nora, eragina, eta kale sosketa. Eta kale sosketaren berri, datua jaso baino leno, ikusten baldin badituzuan trainen inguruko aurpegi horiek, berehala konturatzen zea, zein atera den txukun xamar sosketatik, eta zein dagoen petralduta, ez da? Hori da, eta gero aldaketak ere behar bada beste estropada ere tamaino gehiago egiten dituzte. Entrenatzaileek, arraunlariak aldatu, sosketaren ondoren. Zergatikan, hemen, itsasoan ez bezala, gutxiago gehiago jakiten delago zer kale den onago edo okerrago. Gaur, 8 izan da itsasgora. Ordu bietan izango da itsasbera. Beraz, hau goizak aurrera eginala korronteak indarra galduko du. Bukaerako gizonezko txandan nire ustez, korronteak eragin txiki, oso gutxia izango du. Gaur baino gutxiago, gutxitan, eta gainera atzo zan genuna, marea hileak dira. Alde horretatik, atzori laugarren kalea esan nuen, etxera joan da Osabak aurrena kalean da gero eta gerrita egin zidaten, haizea ere atera du, eta horrek berdindu egingo du, eta iruditzen zait, aldeak izango direla, baina batez ere goizak aurrera eginala berriro esango dute Euskola Beligako 3. txandan, gaur baino alde gutxiago, gutxitan izango da hemen. Hauxe da, eta horren inguruan, normala denez, komentario asko, keskak eta aldaketak. Eta beti gertatzen da, ona etortzen garenean, entrenatzaileek beti egiten dituzte, aldaketa bat, bi mutil bat, behar bada beroketan ondo ezi sentitu delako, edo behintzat topera ez, baina gaur jadanik, 3, 4, 7 bat aldaketaren berri izan dugu. Bapatean 10 minututako tarte batean. Hori da, batez ere nik uste dute kalea jakin ondoren ikusita. 3. kalea da hemen gaur, gehienek nahiko ez dutena. Eta jakin da, ze kale tokatu den, orduan aldaketak egin dituztela. Eta gero, kalearekin ari gara gora eta bera, kale ona eta kale txarra bai, baina kale bakoitzak, goraka edo beraka, zatiak ditu, eta bai beraka eta bai goraka esate baterako, 4. kalera. Laugarren kalean, zubitik ona, nabarmen gaur honena izango da. Hor ikusi izan ditugu azkeneko urteetan, hortxe, zubi eskegiaren azpitik, ona minutu batean, aretara zartu, babes bila, maila bereko traineruak, goi mailakoak azkeneko urteetan, Hondarribiak, Urdeiberi esate bateako edo, Urdeibek Hondarribiari, 5 da 6 segundo, azkarrako egotzen. Beraz, interpretazio asko dituen, estropa eremua da. Hori polita da baita ere. Niretza zoragarria. Polita da. Ederki, ea zer dioen Saragandara lankideak, besteak beste, berak, ohiturari jarraituz, kai aldean, bai Benedita inguruan handi Sestaotik irten direlako mutilak, eta neskak alderantziz Portugalete Arraun Elkartearen egoitzatik, hemen Portugaleten gaudegu orain, eta hor Rialia azpian hor, sotoan dute haiek egoitza, eta han inguruan ibili dira, eta uretaratu ere trainerua bertatik, eta hor ere ibili da Saragandara, orain uretan dugu. Egunon, Sara, ze kontu, aurrera! Egunon baita zuri ere, Mikel, Ibon, ikusentzule, bai, gaurko honetan tokatu zaigu, ibilbide luzea egitea, Benediktan hasi dugu eguna mutilekin berriketan, gerosiago Portugaleteko Arraun Elkartera iritsi gara, neskekin pare bat hitz egiteko baita ere, eta orain uretan gaude, Bizkaia zubia zoragarri atzean daukadala, uretan dagoeneko, eta zauek ondo aipatu duzu, ezta, kezka iturri nagusiak gaurko estropada eremu hau, izan ere,
ez da oso kutuna, hori ere esan behar da, eta kale zozketaren aurretik, batzuekin eta bestekin hitz egiteko aukera izan dugula, euren kezka puntu hori erakutsi dute, ez da, ze kale tokatuko zaigun, ze erabaki hartu beharko dugu tripulazio hori dagokionez horren arabera. Bueno, ikusiko dugu gaurko estropadak zer ematen duen, esan behar dut baita ere, atzo Orioko uretan txiki ontziari gertatu zitzaiona Sandra Pineiroren irudi hori arraunik gabe arraunean egiten, sekulako jartzuna izan duela sare sozialetan, jende askok galdetu du zergatik ez duen bere burua uretara bota, horrek hori ezin delako egin, ez da. Eta, berak azalduko digu, estropadan zehar dagoeneko arazorik ez du izango txikiontziak, Xanti Zabaletak kontatu digunez berak albaitari lanak egin dituelako gauen, eta hori behar bezala konpondu duelako, ea funtzionatzen duen hori ere esan digu. Eta dagoeneko, semaforoaren parean gaude, dana prest, uretan ontziak beroketa ariketak egiten dabiltza dagoeneko, eta lehenbizi, hori, nesken estropada izango da ikusgai, atzo egin zuen lan erdiak denboraldiak Eusko Tren Ligari dagokionez, eta Eusko Labelek gaur du lan erdi hori, ez da, eta, gogotsu, balorazioak ere entzungo ditugu geroxeago, protagonisten izak, eta uretatik bertatik baita ere beti bezala, elkarrizketak nire kontu, Mikel, beraz, horixe, txanda bakoitzaren irabazlea, uretatik bertatik elkarrizketuko dut. Ederki zara, ez zitzaigun, albaitari lanetan hasiko gure Xanti, aroz lanetan utzi beharko dugu, ez? Arostegian, hori da. Bueno, txantxa bat esterik ez da, hemen 2 ordu terdiko jardunean, zenba disparate botatzen ditugu, da demoraldi osoa kontuan hartuta, areta gehiago. Barkatua da, dudari gabe. Gainera Sara Gandarak ederki zaintzen ditu sare sozialak eta gaur egungo bide berri guzti hauek, eta dudari gabe. Araudiak ez du onartzen, hori bere garaian bai. Eta ezin da ezer bota uretara. Eta gainera zigortua dago. Hori da. Zigortua dago. Arrauna ere garai batean aurrekalariek eta arraun txikia, arraun mota espaldiatzeko bota. Azken ziago hori ere galera egin zuten, esponjak ere bai, bere garaian, esponjak estropadak itxaso zabalean zirenean, ura sartzen zenean, ura xurgatzeko, erabiltzen ziren, eta gero kanpoko ziagogan bota, eta hori galarazi egin zen, eta begira, alde horretatik niri ondo iruditzen zait. Bai, dudari gabe. Besteak beste gure natura ondo zaindu behar dugulako. Bada garaia. Hortan ere berandu gabiltza eta. Bueno, hemen atzoko garaipena hori jon, horiok arraunlari bat galduta, estropada erdian, galdu, arraunean ezintzuelako egin, eta sufrimentu bizian heldu zen Piñeiro Galiziara, baina, ala eta guztiz ere, eutxi egin zion, eta bere patroiak esan bezala, abdominaletan ondo dabil, eta lan ederra egin da, eta asko laguntzen du horrek, jendeak uste duna baino gehiago ez. Ikeragarri, bestea beste, seguru nago traineru horretan, bakarren bat atzo enteratu ere etzela egingo, zer gertatu zen, izate baterako, baborraldean aurren joan ziren arraunlarietatik ikusita nola etzaten zen. Eta gero lehertu zen emakumea, gero lehertu zen negar malkotan. Ni neu harrituta geratu nintzen, zenbat etzaten zen. Berdin, oso ondo, txalogarria benetan bere jarrera, eta kide guztien artean nola salbatu zuten egoera, eta garaipena lortu zuten Donostia Arraun Lagunaken aurretik. Donostia Arraun Lagunak azkarragoa izan zen bigarren duzean, nola ez ba, baina hala ere, errenta ederki kudeatu zuten, eta Nadet Agirreren hitzak ekarriko ditu orain pantailetara. Bai, hementxe nago, Nadet Agirrerekin, zorionak. Eskerrik asko. Eta hori, ze polita den etxean garaipena eskuratzea, ezta? Bai, egila da, temporada oso nahi gara, baino etxekoak bereziki ilusioa egiteu. Ze gertatu zaio, Sandra Piñeirori? Ziabogatik ateatzeko momentun, arrauna pixka barrua juntzaio eta toletia dana puskatu. Hasieran hasia repuestoko arrauna hartzen, baino puskatu inda, eta gero hasia geldik junda, baino geho junda abdominalak iten gaixua. Gozatu, Nadet, zorionak. Eta nahi nuke gure taldekide Maialen eta bere familiai animok eman momentu gogorra hauetan. Animo berantzat. Bai. Bueno, batzoko garaien ikuspegia, Nadet Agirreren hitzak, eta ikus dezagun orain sailkapena nola dagoen, gogoratu emakumeentzat gaurkoa 8. jardunaldia dela, beraz, liga erdia betea dagoela guztira 14 direlako. Horiok 5 irabazi ditu, eta beste jardunaldi bat ere bai, esaten dugun bezala astero, hau Koruñako bandera,
bakarra izan zelako asteburu osoan. Eta Arraun Lagunak garaipen bat, 22 puntu, 5 puntuko tartea ipagarria da, baina, bueno, oraindik aukerak badaude. Eta bestetik, bekaldean, Donostiarrak 12 puntu, Hondarribiak 9, badakizue azkenengoa playoffera joango dela, Galiziako ligako bi onenekin eta ETE ligako bi onenekin. Eta patroien zelkapenean, Nadeta Agirrek 16 puntu ditu, Andrea Astudilloak 10, Nerea Perez 8 eta Inder Paredesek 2 Euskotren ligaren mailota da. Hori, gizonezkoetan Kaixa Bankena, hemen emakumeetan Euskotrenen elastikoarekin doa lidertzan den patroia. Eta, bueno, eguna Petran Xamarra, Goibela, eta Sirimiri, bueno, esango dugu, ez zirela lautantan, bazela, baruraino sartzen den oietarikoa, Ibon? Bai, ni ona aliatu nahi zenean, kotxea utzi, aparkalekuan eta gogotik ari zuen, eta orain ematen du ateri dela. Argialdia badugu ematen du, baina oso ilun. Zeran antes mendia tapautan zegoen txapelarekin, Oso ilun, bai. Gaur orain dikan iruditzen zait. Goizean ilunago. Bai. Ipar mendebaldeko giroa dago gaur, eta izia ere bai, une honetan. Bueno, anemometroak hori markatzen digu, 9-10 kilometrokoa. Bueno, hauxe da atariko informazio guztia, eta estropada laizzer hasiko da, estropada eremua zehatz eta egoki, eta noski, olatu buruz utxunea gaurko honetan, kanpokaldean ondi jotzen duen bai, orduzua adierazita gesiaren bidez, ipar mendebaldetik, baina barruko daturik ez, Ibai Zabaleko uretan, Abran izan ezik, Abrako buelta hortan bai, hor antzematen da, Ibon, baina barruraia. Eta Abra kanpokaldean ondoko itsasoa ere bai, behar bada estropa ere honetan gehiegi ez, baina urrengo larun batean ona etorriko gara pixka bat beherago jokatuko da, eta han bai, kanpoan ondoko itsasoa dabilenean eta horra antzematen da kanpoko balizan. Eta gero bestea hor ikusten dugu, haizia nola sartzen den ipar mendebaldetik, eta gaur bezala, asko moduzko haizi ikeragarria ez denean, hemen barruan, haizia nolabait zuzendu navigazioan eta enkainonatu esaten dut. Hemen barruan ia zuzen jartzen da. Alde horretatik, behar bada lehenbiziko kaleak babes gehiago izan dezake, laugarrengoak ere bai, behar bada erditan gehiago, baina iruditzen zait berdindu egiten dela horrela. Bueno, eta kolgante zubitik hartutako irudi honetan, harrigarria da nola hasi den ze itxura hartu duen portuak, ezta? Hor Santurtzitik Zierbena aldera, ikaragarri. Bai, hor beste Santurtziko estropa da, ni gogoan dut, Mikel, eta zure izango duzu, eta Petronor bandera zer esanik ez, jokatzen zen, kai txikian, eta Santurtziko bandera, itxasuan, ia kostari begira. Eta hor bestea, goiko iruditik ikusi duguna, alegia, nola egiten duen hemen bazterra hor dagoen pasealekua ez da zuzena, nola baitere, bihurgune kurba bat egiten du, eta askotan patroiak nahaztu egiten ditu. Alegia, berez, bazterrari segirezkero, metro gehiago egiten dira, kaleak berak dituena baina. Bueno, ontziak prest, beroketa ondo eginda, inolako arazorik gabe, balizak ondo kokatuta, dena martxan, eta gogoratu lehen kaletik hori joarituko dela, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Donostiarra, eta laugarren kaletik Donostia Arraun Lagunak. Eta lauak hor ditugu pronto, hemen Arraun Lagunakeko emakumeak, eta, bueno, gero egingo dugu arraunlari guztien aurkezpena, baina badira bai aldaketatxo batzuk, normala denez, eta hor gaur kamera txikia barruan dugunez, ipatu Sarai Kamaino dela, hanketik hor Istriborren, Ababorren, Xuban Uribarrena. Eta, bueno, dana modu egokian, eta estropada eremu ere, ezan daiteke nahiko garbi dagoela, ondo ikusten dugu. Ontzia, alde batetik bestera pasatzen den ontzitsua bai, baina hoiek ederki kontrolatzen dute noiz egin behar den zeharkalditxoa alde batetik bestera, eta noiz komeni den hor geldi geratzea. Une honetan, Mikel, 12ak 20 gutxi jotzeko berriro izango dugu, ordu bitan izango dela itxasbera. Urak, korronteak bera tiratzen du, baina haizeak beste aldera. Eta horrek iruditzen zait, zer den, natura, korrontea batetik batera, haizea bestera, berdindu egingo ditu. Berdindu egingo du pixka bat, bai. Orain ezkarrago joan daitezke, iruditzen zait, Portugalete aldeko kaletatik berantz. Hemen, Ubidea kanalak, hor Nabaleko zuzengune horretatik, hemen hartzen duelako indarra.
Egira, nora dagoen, Nade eta Agirre esate baterako erdira. Iadanik norabidea Eta Arraun Lagunak ere bai, laugarren kalean. Bueno, Donostiarra Arraun elkartekoek badute hor gorabehera txiki bat estatxarekin, baina bai, iadanik prest. Erika González, asteburu honetan, patrolanetan. Orain Arraun ziatzen ari da. Badute hauek goraberatxoren bat edo. Behar bada konturatuko zen agian estatxa labur xamar edo. Eta hor buelta bat eman da. Hori askotan gertatzen da, hor estatxa laburragoa dagoenean, hor balizari, buelta hartzen dio. Baina buruaz mantentzea, konturatzea eta azkar egitea oso baliotsua. Balizak ondo. Bandera txuria, Erne. Semaforo gorria. Eta berdea, hasi da, estropada. Eta hori otarrak badoaz, zuzen erdikaldera. Bigarren kalera nabarmen, baita Arraun Lagunak ere, Horain helburua hortik joatea. Korrontearen eragina aprobetxatzeko eta gero ertzetatik bueltako lan. Bi luze. Eta protagonista bat eritzak ere baditugu. Laura Goldarazenarenak, Donostiarrako arraunlaria, eta estropada jarraitzen dugu bitartean lehiatilatxoan ikusiko du. Oin arte pixkat 150 ibilia aste bukaretan, bat bai batez, eta ontan saiatu bargaia pleno egiten dugun, eta 2 puntuak ere ematen ditugun pixkat despegatzeko, eta margen hori ukitzeko mendik aurrera, ez da liga atza kontuan di joa, eta aditugun puntu gehienak lortu barritugu. Piskat argi dagoela nola gauden ez, baina azkeneko estropadetan lehenengo adibidez lehenengo largoan piskat hor gertuago ibitzea lortu dugu eta saiatzen gehan hor bigarren postu baldortzen piskat bintzat hori borrokatuko dugu. Piskat loteria dela hemen ez, orduan oso garrantzitsua da atzo puntuatzea eta gaur kalean arabera tokatzen dela borrokatin barra eta arraunein barra edozein kaletikan, baina nik uste dut hemen laguntza auki ezakegula edo kalte. Orduan, ikusiko dugu abertze kale tokatzen egun eta ber nola teatzen da. Laura Goldarazena, San Juango arraunlari izan dakoa, Jonsen urtean eta batelera handiaietako partaidea. Bueno, guazen orkespenekin eta aipagarria Orion, begira non den gaur Sandra Piñeiro eta Ortega Olatze hanketik, besteak beste. Eta niretzat eigarri, atzoko kuadrilarekin alderatuta, 2 arraunlarik bakarrik errepikatu dutela atzoko tozta. Baborrankean itziar Rola Zagaztik, estribor kontrankean, Izaro Etxanizek. 3 aldaketa eginda estriborrean Olatz Ortega barkatu, Nerea Badiola eta Baborrean Ame Txaranguren sartu dira, baina horretarako beste gainureko estropalari guztiak tozta zaldatu ditu, Xanti. Hori estropadaren buru hartuta da, Erne Hondarribi bigarren segundo batera, Donostiarra eta Arraun Laguna gero atzetik, eta guazen Hondarribiarekin ibon. 2 aldaketa egin ditu Iker Cortesek, estriborrean Nerea López gaur gerrian, eta Baborrean Itziar Rezola sartu da 5. toztan. Atzo Kristina Ataku aritu zen hor, eta Irati Gaztelumendi gaur Lehorrean geratu gaur. Irtera oso ona, irtera baino gehiago, Luzardi oso ona denek. Arraun Lagunak geratu da, azkena, momentu honetan, noski bere kaleak ere eragina du hor, baina Orio, begira, erdikaldera joan da nola ari den estropadaren buruan kokatuta, eta hementxe da, aldaketari gabe gaur Iñaki Mendizabalen Donostiarra. Hori da, atzo Orion aritu zen 14 bera gaur Mendizabalek, uretaratzea erabaki duena. Eta hortxe direla, ogain arteko behar bada estropadarik ez duena. Bai, gainera, emakumeetan estropadaren moaren erdia eginda, horrek ere markatzen du, ezta? Diferentzia. Eta honi buruz, aurkezpenekin bukatuta, beste gai bat ere esan behar diegu, komentatu behar diegu gure ikusentzule. Bueno, ikusi duzue, Andrea Astudillo, eta Olabe eta Iriartek prestatutako taldean, aipagarria behar bada, ez? Sarai Kamainoren aldaketa, ez? Hori da, normalean baino aldaketa gehiago normalean bat egiten du hor ez ditzen dukerekin mugitzen aritzen da, eta gaur ez ditzen duke Babor espaldan, estribor espaldan aritzen da, Babor 3. toztan ere bai, gaur Usue Molina, Babor 3. toztan, atzo, Marcia Rosalia Larrea joan zen. Darrutarra. Hori da, espaldan, eta gero, hankeko aldaketa ere bai, gaur estriborretik, Mikel, zuk esan da moduan, Sarei Kamaino dugu eta Nagore Klaramund estribor espaldara ekarri du Ekain Iriarte. Bueno, 100 metro, pasatxo,
eta Hondarribia ondo kokatuta doa, hor, zukutu egin behar dela zozketak ematen dizuna, eta luze honetan saiatu dira behintzat. Oso horrekatua, garrantzitsu izango da, egin beharreko ziaboga, tajus egitea. Bai, gaur iruditzen zait, hoi baino alde txikiagoak izango ditugula, eta une honetan, Hondarribiari bi, Arraun Lagunak 3, Donostiarrari 4, hau esate baterako, gero, bukaeran azken minutuan, esango nuke, ia ez direla diferentziak hau, Argi babalizari. Dagoeneko, orain enfilazio eta bilatzen hariko dira, eta behar bada Arraun Lagunakek metro gehiago egin beharko ditu. Aurretik hori jo. Argi ura bera. Pasatxo. 4:41. Hondarribiak. Arraun ere bai. Hondarribia hobeto. Behar bada lauretan txukunen Hondarribia. Korrontearen lana da hor ikusten da, zenbat tiratzen duen. Tira eta tira kanpo kaldera. Eta alakoetan bai komeni dela beti esaten dugu, ongi zeharkatuta sartzea, baina kaleak ere estuagoak bai tira hemen. Benetan, konpromiso eta zailtasun handiko ziaboga da, kanpoko hau, gaurko baldintzetan. Eta maniobra ostean, Donostiarra geratu da atzean, 6-6 segunduko atzerapena, hori 4 segunduko errentatxoa du, GPS-ak markatzen digunaren arabera, eta bigarren posturako burruka Arraun Lagunak eta Hondarribiren artean. Horren ikusi behar da, norabidekin eta zer erabakitzen duten. Agian adibidez, Donostiarra, pixka bat atzean dela, mugimenturen bat eragin dezake horrek, eta hori horren errenta gora. Gero Arraun Lagunakek laugarren kale horretatik begira Arraun, nora doan, erabat, are eta aldera, eta orain maniobra horretan laugarren kaleak metro gehiago egin beharko ditu, Orio eta Hondarribia erabat Portugalete aldera, une orentxari da Orio, tartea zabaltzen. Baina argi, gero, bukatzeko, batez ere, Bizkaiko zubitik, helmuga marra bitartean, laugarren gotik, urbilduko da. Azkarrago etorriko dira, iruditzen zen. Hemen jakin egin behar da, kale bakoitzaren zati ona aprobetxatzen. Behin Arraun Lagunak txurrukaren molea hartara itxazten denean, horri iruditzen zait, laugarrena ez dela okerrago izango. Hondarribi eta Donostiarraren arteko burruka ere, azpikaldean, zelkapenaren atzekaldean dugun hori zainduta, 3 puntu daude, Donostiarren alde, momentuz badirudi, gaur Hondarribiak baduela aukera punturen bat jateko. Goazen Arraun Lagunakeko emakumekin. Orain txeskatu di, eskatzeko. Badoa, hori da. Ertzera. Hor korronte gutxiago izango du eta asko antzematen da, 38 pala eskasean, Arraun Lagunak. Begira, GPS-a, argi da. Donostiarra pera ere, iruditzen zait orain badatorrela, baborrera. Oriok 7 segundu, Donostiarra Arraun Lagunaki, Hondarribia 8, Donostiarra 13. Ikusirik hor atzean dela, konbenitzaio behar bada Donostiarrari, metro batzu gehiago egin eta zerbaiten bila joan, begira zein ederki kokatu den Hondarribia. Hondarribia bigarren kalearen jabea, goazen Orioren atzetik, ez da? Hori da, Orioren uberan sartuta hor, ederki etorriko da Hondarribia, baina orain, batez ere, hemen lehen ere ipatu dugu, Nabaleko zuzengune honetan, hemen meandroan, urak indarra hartzen du, eta niri, 0 kalea, azkeneko minutu honetan korronteak gehiago izango du kontra. Eta hor ikusiko ditugu, ia pala gotzen baztarrarekin. Momentuz Arraun eta Hondarribiren artean segundutxo badago, eta Donostiarra segundua galtzen ari da, eta pilatzen ari da hor galera. Jadanik Arraun Lagunak txurrukaren kai alde horretara sartu, eta ertzera, joan da, 6 segundo. Normalean beste segunduren bat edo bi jateko moduan izan daiteke. Hori ere bizi, Bai. 37 pala. Hor pasealekuaren ondoan, hor badira eskalera batzuk eta bar, horien ondotik etorriko dira. Gaur 8. jardunaldian 6 puntuko errentarekin aterako balitze hori jo, eta duen bandera kopuruarekin, asko irabazita luke eta liga garaipena estreinekoz bideratuta.
6 estropadaren faltan. Bai, 8garrena, 14 dira guztira, bai. Arraun Lagunakek segundo bat jandi hori. Bueno, eta aipatu behar da, hau dala eta ez dala, Euskadiko txapelketa zarinazio egunean, gero Espainiako txapelketa, ikusi beharko da araudia, baina nobedadea zera da, Galizian aurten, Galiziako ligan, 4 luzetara ari direla emakumeak. 4 luze eta 3 ziaboga, eta gizonen ibilbide berbera egiten ari direla. Eta horri buruz ere arraun munduan izan dira tirabirak, hemen ere bai, Euskadiko txapelketa lehenengo araudi horrekin jokatu zen, da gero erabaki zen emakumeen estropadara ibilbide hori nolabait erdira gestea, ez? Erne horrek eragin izugarri izango du eta Espainiako txapelketari begira. Baldin badoaz, gure ordezkaria. Arraun Lagunak bostera jarri da, zazpira zetorren, eta batez ere orain izango du, laugarren kale horrek abantale. Hauxe du bere zatirik onena. Eta horrelaketan iruditzen zait, patroiek era bat, joan beharko luketela baborrera, laugarren kaletik. Hemen izugarriak ikusi ditugu, azkeneko minutu honetan, izugarriak, Hemen lasai xamar etortzeko gutxienez traineru pare bateko errenta behar duzu. Hori da, eta oraindik lehen kaletik lasai bukatzeko. Nola nahi ere usten ari zaio hori. Ondo. Eta eutxi egingo dio baina. Hemen dator hori jo, garbi, bandera haientzat da. Bigarren postuan laugarren kaletik Arraun Lagunak. Gero Barribia eta laugarren kalera joan da baita ere atzetik den Donostiarra. Badator Oriorentzat garaipena Sestaoko bigarren banderan. Hor da Oriotarren txiki trainerua, Orio! Bai Orio! 10 eta 40. Orain Donostia Arraun Lagunak. Bai Arraun! 3. Hondarribia dator, puntu bat jango dio Donostiarrari. Bai Hondarribi! 11 segunduko atzerapenarekin. Eta orantxe amaitzen Torrekoa lehenengoarekin Donostiarrak 19 segunduko atzerapena. Oriorentzat 10 eta 40. Arraun Lagunakentzat 10 eta 45 denbora. Hondarribiak 10 eta 51. Eta Donostiarrak 10 eta 49. Bueno, Oriotarren posa hor da. Nabarmena. Eta nik uste dut hemendik aurrera nolabait lanean jarraituko dute dudarik gabe, baina garaile direla edo garaile izan daitezkela eta oso hurbil dagoela garaipen historiko hori barneratuta izango dutela Orioko emakume hori. Hori da, lanerdiak pasata 14 estropadetatik 8 jokatuta, 6 estropada faltan Arraun Lagunaki 6 puntu, eta gainera ikusita zen nagusitasunarekin ari den Orio, estropadak irabazten segundutan behar bada, hainbeste ez, baina ongi irabazten, zaila izango da hauen ligak entzea. Mikel, eta bestetik aipatu nahi nuke, Hondarribiaren gaurko estropada, 11 segundora, garailearen gandik, iruditzen zait, ligan behar bada, aurtengo Hondarribiarik onena ikusi dugula, azkenean Gipuzkoako txapelketan bikain, gaur ere bai, eta bigarren kaletik, Goruz kaletik. Bai, goruz dator. Bueno, haizea bat azbestekoa, ia 10 kilometrotako izan dugu, eta hemen da zerkapena, 10, 40, 66, bideo finisa aztertuta, hori da zenbakia Oriorentzat, Arraun Lagunaken denbora, ia 5 segundu gehiago, Hondarribiak 10 eta 51, eta Donostiarrak 10 eta 49, lehenengoak azkenengoari, 18 segunduko tartea, eta garaipen ederra, inolako aitzakiari gabekoa, eta gainera gauza bat, Xantiren alde, Zabaletaren alde, ari dela kudeak eta ona egiten, neska danak nolabait errotan sartu eta estropadak banatzen, eta barez. Eta begira ala ere, 6 puntu Orioko eta 11, eta gaurkoa 6. Bandera, beste jardunaldi bat ere bai, gogoratu bat duela irabazita, Arraun Lagunakek bandera bat, eta orain 2 puntu besterik ez, Donostiarra eta Hondarribiaren artean, eta hau bai, oso zabalik dagoela, playoffea saiesteko dagoen beste lehia hau ibon. 2 puntu besterik ez, 6 estropadaren faltan, Hondarribia gainera aste honetan, Donostiarrari gaur esate baterako, aste azkenean aurre hartuta, eta hori zabali dago. Eta Xantiren lana aipatu duzu, Mikel, eta lehen esan dugu, 3 aldaketa egin dituela, baina gaur errota martxan jarri, eta dantza handia egin du tostetan. Eta bagoaz, Sara Gandara lankidearekin, aurrera Sara! Nadeta Gerrez, orionak. Eskerrik asko. Beste bandera bat, eta liga lehendabizi eskuratzeko aukera gertuago. Bai, azkenen, gure helburua behintzat da estropa jutia, eta gehien bat irabaztia estropak, baina liga
bai, hor gaude, baino gehien bat pixkanaka jutia da. Gaurko estropadari dagokionez, hasieratik enfilazioa ja jarrita, zein izan da gakoa, bazterretara jun? Bai, pixkatzan erditikan jun eta, bueno, uste zigun naina, Hondarribiak, baino Hondarribillare bai pixkat erdia jun da, orduan, bueno, juteako ondo dugu, eta gero, buelta, bazterretikan. Toletearen gora bera, konponduta? Bai, hori, esan du 36eko zea jarri dula, toletera jarri dula, eta, bueno, indarra mandigo. Zorionak osatu nade. Bale, eskerrik asko. Arrotze lanetan ere, fin, Zabaleta eta bere laguntzaileak, Ibon. Bai, jauna, Zabaleta erkizia. Horra askotan lanik handi nabalde usen izaten dan. Begira, zeirudi polita, begira nonden bikotea, Zabaleta eta erkitzea. Biak ere, bat ordezkariarekin hitz egiten segurazko, eta bestea patroiarekin hitz egiten. Telefonoa eta pinganilo bana hartuta. Irudi ederra, dudari gabe. Nioel Miguel, askotan erreparaziorako eta lanik handina izaten da, toleterak eukitzea. Askotan behar bezalako neurritan eta hor kaelaren inguruan edo karelari josteko, jartzeko moduko toletera bat edukitzea izaten da. Hor batzuek honek ere luze joko luke, batzutan toleterak eramaten dira, beste batzuk zuzenean toleta karelaren gainean jartzen dute, treneru berean espaldakoak edo hankekoak toleterakin askotan, beste gainerakoak, entrenatzaile bakoitzak bere liburuzka izaten du, hortan ere. Beste matarlotan bezala, Ibon. Hori da. Eta hortxe doaz, garaileak, horioko emakumeak, errenta bikainarekin, sailkapenean orain 6 puntuko errenta, asko da, 14 estropada dira guztira, eta behar bada orain bigarren tokian den Arraun Lagunaken helburua zera izango da, banderen bila joatea, ezta? Esan, bueno, bigarrenak izango gara, miraririk espada, ez duen baten horiok utxe ingo duenik, egunen batetan agian bai, baina banderaren bat gehiago, lehia hortan sartu, eta banderaren bat gehiago irabazten saiatzea, Zarauzo estropada izan ezkero, eta gero irailera begira, noski. Gaur ere, izan ere, 5 segundo azpiko tartearekin sartu baita. Bat lehenbiziko kaletik eta bestea laukoarekin. Arraun, nola baita izateko, kako txartean, bandera bakarra, baina estropada gehienetan oso gertu ere. Zate baterako, atzo eta gaur, 5 segundo azpitik, 2 egunetan. Recibirá también ahora el maillot del líder de la Liga Euskotren. Euskotren ligako elastikoa ere bai. Bera baita, patroien sailkapenean lidertzan. Eta datu hori behar bezala aztertzen ari dira, epaimailan, puntu banaketa hori. Baina nadeten errenta gaurko hasi aurretik 6 puntukoa zen, beraz ez dago hori harrapatzerik, gaur gehienez aurkariek 3 puntu bilduko dituztelako. Eta saria Nadet Agirrerentza da, eta gizonezkoetan bai gaur bitxikeria bat izango da, Arkaiz Diaz liderrak gaur ez da hemen izango, 309 izango da patroia, eta zerkapenean bigarren tokian denak eramango du gaur elastikoa Borja Gomezek, zierbenakoak salbuespen bezala. Bueno, Borjari zegokion, baina zerrendan Lazkano agertzen da gaur patroi bezala. Horantxe ekarri digute, Nadetentzat gaur beste 3 puntu, Andrea Astudillorentzat 2, Nerea Perezek bat, eta zerkapenean Nadet Agirrek 19 ditu, Andrea Astudillok 12, Nerea Perezek 9 eta Inder Paredesek 2. Eta hor da banderarekin, bandera elegantearekin, motore askoa. Hortxe dugu Nadet Agirre eta bere arraunlariak aldamenean txalo sorta ederra eskaintzen. Guztien garaipena dau. Atzo harrera beroa jaso zuten, estropadire bezain pronto eta gaur ere izango da. 8tan, uda honetan ia azte bukarero bezala horion. Hor da, gaurko baraketa 3 puntu Nadet Agirrerentzat, Andrea Astudillok 2, Nerea Perezek 1, eta berehala izango da gainera, Nerearekin Sara Gandara lankidea, oriotarrak arraunak altxatzera doaz, eta hori ikusi bezain azkar, emango diogu hitza lankideari, gora arraunak, zorionak, oriotarrei, hor da, garailearen irudia, Pozik izango dira babesleak, Ahoko zulotik endu dira zurike.
Hauko zulotik kendu didazunez. Hauentzat ere, urte askotan hor laguntzen, atzetik, horrelako iruditan sartu ezinik. Komeni da tarteka biltzea ere. hori da. Aurrera zara! Bai, korronteak eramango gaituela bestela, Nerea Perez. Bueno, gustora egindako estropadarekin. Bai, gaur bai. Konta jazu, nola joan da? Hemen diferentzia asko dago kale batetik bestea. Baina, bueno, juten behaiekin izizte estantziago gat, jaztiago eman da altzan aitea eta aurretik gana bersartzen genuen hor proba eta ondo atea zaigu. Denboraldia aurrera doala, eta hor borrokan azken tokiak iditzeko, bueno, hor zaudetela, ezta? Bai, hoi da gure helburua, playoffetikan salbatzean, da, bueno, hortxe gabiltza, azken alditan asteburun bat behaiek bestea guk, eta lortzen dugu. Bueno, eskerrik asko gelditzarren, eskerrik asko neskak, gozatu. Eskerrik asko zuri. Bueno, hoxe da emakumeen lehiak ekarritakoa, irudirik onenak ikusiko ditugu, eta bagoaz iragarki sorta bat zain dugulako, estudiotako lankidekin bat egingo dugu, garailea Sestaoko bigarren banderan, Orioko emakumeen ontzia, garaipen garbia ia 5 segundu Arraun Lagunaken aurretik, 3. Hondarribia, 4. Donostiarra. Berehala, Euskolabel Ligako estropada, Sestaoko 18. bandera izango da hemen jokoan. Orantxe arte.